Aurkitu dezagun mantal bat Stefirentzat. Saiatu dezagun. Kaxa utzik dago. Lasai, erosketak egin behar ditugu. Aita nirekin etortzeko eskatu behar dut. Aita, momentu bat duzu. Zer gertatzen da? Zereal gabe gaude. Dendara joan behar dugu erosketak egitera. Benetan? Bueno, goazen orduan. Ongi etorri, nire printzesa. Eskerrik asko, aita. Rest! Egonkor. Aurrera. Goazen. Zein nahi dugu? Pilotadunarekin nahi dut. Goazen. Joateko prest nago. Goazen. Oh, begira han. Oh, begira, txoko abenue. Uste dut, ara joan behar dugula. Ongi. Aita, txokolate barrak arditzake? Ez, maitea, goxokiak oso osasungaitzak dira. Ez ginen horretarako etorri ez da. Bai, zerealak. Bilatu ditzagun leheni. Oh, ikusten dut han. Hori da behar duguna, zerealak. Oh, maite ditut horiek. Horiek, Bai, aukera ona. zer moduz Nutella goxoa. Ez, Stefi, gaur ez. Hau har dezaket, polita eta txikia da. Ez, Stefi, ez dugu goxokirik erosten. Akordio bat egin dezagun. Gauza txiki bat har dezakezu. Baina osasungarria den zerbait aukeratu behar duzu. Adostuta. Hau har dezaket, oso interesgarria da zer dago barruan. Ez, Stefi, akordioa egin dugu. Irekitzen badut, erosi egin behar dugu. Stefi! Zertan ari zara? Ezer ez, pentsatzen ari naiz. Zerbait ezkutatzen ari zara. Ez iruzurrik, gazte dama. Barkatu, aita. Aita, esnea behar dugu. Oso ondo, gogoratu duzu. Begira, esnea. Nekatuta sentitzen naiz apur bat. Zer moduz fruta freskoak. Anana, Ados, zer gehiago. mango, Mangoa, zer gehiago. pitaya, Pitaya. Ados, goazen.
gustatzen alzaizu jostailu hauetakoren bat. Erosi dezakegu. Hotz samarra dago hemen. Aurki dezagun manta bat Stefirentzat. Oh, behar dudana da. Zehazki behar dudana. Ez dut uste gehiago erosketak egin nahi dituen. Eraman dezagun Stefi etxera. Oh, hori igo nahi dut. Ni lehenengo. Geldi, jokoan jolastu eta ikusi norden lehenengo. Bai, ni naiz lehenengo. Segurtasuna lehenik. Ongi, goazen. Heldu gara. Piknik egiteko leku perfektua. Jolastu dezagun, tarta. Ez da janaria babada. Hamburguesa goxoa. Zer da hau? Hartu hau. Norbaitek lagundu. Zer da hau? Lekua gustatzen zait. Jolastu dezagun. Opilak ez dira benetakoa. Ene. Ai ama. Non dago nire saskia orain? Nire txanda. Erakutsi iezaidazu. Uste dut leku bikaina dela piknik egiteko. Hau ez da edariak, squish toys dira egarri nintzen. Hau oso lasaigarria da. Wow! Zer gertatu da? Nire saskia bilatuko dut. Non dago nire saskia? Nire txanda. Lagundu. Hezurdura erraldoi batek beldurtu nau eta saskia galdu dut. Zer, Lagunak, imagina ezazue kanpoan pilotak ari zirela eta saskia galdu nuela. Nire saskia galdu nuen apar batean. ezinezkoa da, lagunak ez? Benetan goze naiz orain. Oh, zuekin parteka dezaket, janari asko daukat, hartu nahi duzuena.
Hau txantxa bat da. Hau faltsua da. Zatoz nirekin eta egin benetako piknik bat. Jai, Tada, begiratu leku hori. Leku bikaina da, baina ez daukagu piknik janariri. lasai, janari asko daukat. Eskerrik asko. Hori bikaina da, Dasha, espero dut ez dela berriro janari faltsua. Goazen. Nirea hobea da, nirea hobea da. Ez da goxoa. Inork ez du nire krispetarik erosi nahi. Nire gana etorri, nire krispetak dira onenak. Probatu nire krispetak dira onenak. Nire krispetak dira onenak, goxo-goxo gainak ditut, gominola marrubi abarazka. Nire krispetak dira onenak, kolore desberdinak ditudalako. Nirea hobea da. Nirea hobea da. Ez, nirea hobea da. Nirea hobea da. Zer gertatzen da? Kaixo, bezero maitea. Erosi nire krispetak oso goxoak dira. Erosi nire krispetak kolore askotakoak dira. Topping desberdinak ditut. Kiwi, marrubi eta abarazka. Arara, toppingak? Kolore asko ditut, berdea, gorria eta urdina. Ara, koloreak. Erosi nire krispetak, mesedez. Mesedez, koloretako krispetak gustatzen zaizkit. Ongi dago. Nire bezeroak lapurtzen ari da. Zein krispetak nahi dituzu? Krispeta gorri bat, mesedez. Berde eta urdin bat, mesedez? Eskerrik asko. Eskerrik asko, ez horregatik. Ez da goxoa. Ez dauka zaporerik, itzul dezagun. Bai, goazen. Barkatu, krispeta hauek itzuli nahi ditugu. Zergatik? Ez dauka zaporerik. Probatu nire krispetak oso goxoak dira. Gustatzen zait. Mesedez, abarazka duen krispeta bat. Kiwi krispeta bat, mesedez? Oso goxo itxura du. Eskerrik asko, Dasha, agur? Dashak nire bezero guztiak eraman ditu. Krispetak. Erosi nire krispetak dira onenak. Probatu nire krispetak. Biak probatuko ditut, baina lehenik Dasharen krispetak probatu nahi ditut. Inork ez du nire krispetarik erosi nahi. Marrubi krispeta bat har dezaket, mesedez? Eskerrik asko, goxo usaina dauka. Stefiren krispetak ere probatu nahi ditut. Non dago Stefi, badakizu non? Stefi! Non zaude Stefi? Hemen zaude, zer gertatzen da, Stefi? Inork ez du nire krispetarik erosi nahi. Zure krispetak erosi nahi nituen, baina denda itxita zegoen. Benetan, Ba, ai, gustatuko litzaidake batzuk egitea, goazen. Maria, zein kolore nahi duzu? Urdina, gorria eta berdea ditut. berde krispeta bat har dezaket, mesedez? Ongi da. Oso goxoa dirudi, eskerrik asko. Itxaron zerbait falta da, Dasha kiwi krispetak har ditzaket, mesedez? Noski, Eskerrik asko, Dasha probatu krispeta hauek, mesedez? ongi dago zaporea, baina zerbait falta da. Stefi, probatu krispeta hauek fidatu nirekin. Ongi dago zaporea, baina kolore batzuk falta zaizkio. Uste dut, elkarri falta zaretela. Ados, Dasha zuk egiten dituzu zapore onenak. Eta zuk egiten dituzu kolore onenak. Ados, elkarrekin lan egin dezagun. Egin dezagun.
koloreak presta ditzakezu? Bai, noski. Hemen duzu. Egin dezagun krispetak gorria. Ai ama, zein nahazpila den? Zer egin behar dugu? Ez dakit. Krispeta gorri bat niretzat, mesedez. Wow, hortzadar krispetak pilo bat bana izan dezaket, mesedez? Jakina, hau da gure hortzadar koloreko krispet berria. Nik ere hortzadar krispetak nahi ditut. Noski. Eskerrik asko krispetengatik lagunak.